Lehenengo esan zuen besta, bat zuginen handapostaino, dan zerzeko, eta gero atzea ez ez, mainein egin. Gero mainein, atzea ez ez, kutzia zuginen. Gero handik arantza, gero garantza dit orlabera. Gero handik ekarri gatu zuen betxia. Eta hori bideo zelan izan duen, kamioietan? Kamioietan. Eta han eskola baten ote ginen. Eskola baten ote ginen, resurso izan da zer, guk hasik egin guztize, koeban egiten, no? Eta bertako jentiaz hartu emonik eraukizen? Bertako jentiaz behia, bai, zertu, pur bat zertu, misa egita, bai. Eta onartu, ondo hartuek izan zinean? Bai, ondo hartute, bai, onartute. Eta Torrelavagatik ze sasoiten bueltau zinen, gerrie? Askolen hau, gerrie. Segi, handi bani mundu zen sortzia mara maostegun. Hame botate zen bombak, Ero, karregatu zen, txien. Era ofensibun zanen batze hori txatagatu zen atzia. Aitzitzen eta mandri getu zen hemen. Aitzitzen eta mandri hemen etxien geratu ziren. Eurek bizek bakarrik eta zuek, gura zuekaz, nebarra guztizek, bi faltan. Bi faltan, zuminen hori gauze. Eta hemendik otxantizotik urten zen duen, ze sasoiten? Ze sasoiten urten zen duen? Ze sasoiten urten da. Bombardaketi izen da gerua, otxantizo hartu ebenien? Ez, otxantizo hartu ebenien erun gatu zen. Gu bombardeotik gero hemen bizi ginen, ondion temporazko. Ez da bat aguantako tempora aguantako bombardeok eta nekustak efifa bite. Ez que mutiko txue, nipaki lehenko aragelte ginen eta gero moralekoa. Moraleko nogotote ginen, seguro. Horrela egun guztien, janbarik eta moruen.